Ongi etorri Berriozarrera. Urtero legez, hilabeteak lanean eman ditugu egun berezi hauek prestatzen. Eta jada hemen gaude. Guztion artean egingo ditugu egun hauek ahaztezin. Eman diezaiogun hasiera gazte independentisten topagune honi. Gora Euskal Gazteria! Isiarazten eta debekatzen saiatu ziren. Baina beste behin erakutsi dugu hemen badela herri bat. Hemen badela askatasunez bizi nahi duen herri bat. Eta gazteo lehen lerroan izango gara. Hemen gaude eta ernai gara. Nola ez da ba, alternatibarik egongo hemen eta orain beste mundu bat, beste Euskal Herria bat posible denaren ideiak batuta karpa hau bete badugu. Alternatiba egon badago, eta horrek Euskal Herria aske, sozialista eta feminista du izena, eta horregatik borrokara.